Bueno, atzalde hon guztioi, ongi etorri hitzaldi honetara, hor Arantzadiko 24. Arkeologi jardunaldiak barkatu, eta bueno, gaur konbidatu berezia daukagu, Zuhartze Galan, Donostiarra da, 2005an lizentziatu zen Gasteizko historia eta geografian Gasteizko Euskal Herriko Unibertsitatean, eta gerostikan hemen dago garra ematen arkeologia munduan, nahiz eta ez iruditu, 20 urte bizkarrean dauka ja, horrelako lanak egiten, ez gehaztiko guen dana zabaltzen, beste 2 ordu behar izango gendun bere lanak azaltzeko, eta zentratuko gea gehien bat gauza batekin. Bea, guen gaur egun momentu honetan, Arkeolan Fundazioaren arkeologia arduraduna da, eta horrekin lotuta gaurko hitzaldia. Egia esan batzuk pixka lehentxo hasi ginen arkeologia munduan, eta ibiltzen ginean, gure referentziak, gure aztertzeko aztarnak eta ze hori, nahiko mugatuak izaten zian. Azken finean, filatzen ginean, kronologia bat emateko, erabilpenak emateko, ze zeramika motak azaltzen zian, ze tresnerik ezberdinak azaltzen zian, eta segurezki, pasa egiten zizaigun zenbait elementuk. Arkeologia beste gauza batzu bezala, evoluzionatzen nahi da, eta, gero puzzle hori nola baiten betetzeko, gero eta elementu gehiago daukagu. Horrexegatik etorri da gaur hitzaldian honetara, Zuhartze, bea larrutaz hitz egiten du, ikertzen nahi da, bere tesisa prestatzen nahi da horri buruz, eta, igual ohituta gaude batzutan larrutaz edo lako, ze hori, gehien bat, larru konserbatzea oso zaila da. Elemento organikoa da, eta behar du gaur egunea ailegatzeko ambiente bat anaerobikoa deitzen dena. Zero oxigeno eta ezetasuna handia. Ohituta gaude batzutan, flasazoak eta prentsatikan etortzen dian, iparraldean azaltzen dian, Inglaterra aldean azaltzen dian zenbait aztarnatik, zenbait gorpuak, zenbait elementuak, baina ez geha junin behar araño olako aztarnak bilatzeko. Hemen, Euskal Herrin, Gipuzkoan, badaude olakoik. Baina nik entzutea baino, hobeto Zuhartzei ustea hitza, eta, esplikatuko digu pixka bat nondik nora azaltzen zaigu gure Gipuzkoako larrua. Arratsaldean eta eskerrik asko guztiei, eskerrik asko Alfredo. Horrekatzen anagatik, eskerrik asko Arantzadi elkarteari gonbidapena egitagatik, hitz egiteko larruei buruz hitz egiteko, porque gainera ez dela ohikoa den material bat hitz egitea, eta, azkeneko 25 urtetan gutxi gora bera, hasi zala larruen, material organikoen azterketa pixkaia sakonago egiten, eta Alfredo esan duen bezala, ez dira elementu erraxak, eta ordu arte bat ziren oso ondo ezagutzen. Nik lehenengo eta behin gauzatzen esan balizu, teknologia asko ederaz eta inglesez lantzen dut, ordu nahi komplikatu egitzaite euskara itzultzea. Ordu mozkatuko naiz, alduan nahian euskaraz hitzetan batzu dira karrikan, euskaraz egiten, eta bestela, edera da inglesea jogarko, porque hori azkenean mugitzen ezenik esparruan. Lehenik eta behin, nire ustez, oso garrantzitsua da esatea larrua. Eta egintakoak material arkeologiko ezoikoa dela. Ez da zeramika, ez da zurra, ez da harriak, guk hitzetan dugu arkeologiari buruz, ohituago gabe olako materialekin tratatzea, o larriak gehiago inakago olako materialekin lan egiteko, o bintzat ez ezagutzeko. Eta Euskarri organikoetan
Alfredo bezala oso baldintza zehatzak eta berezia behar dira kontserbatzeko. Ezin dira estremotan ibiltzen da. O ezetasun handia eta oxigeno falta, edo oso leku lehorretan ere mantentzen dira. Bi estremoko leku hauek. Eta Gipuzkoan, esan behar dugu, egurra, haziak, larrua, oialak, mantendu egin diala. Ez nik ez ezagutzen beste olako inguruan, hainbeste elementu mantentzen dian lekurik. Eta, esan dugu, Gipuzkoan, pixkat testu inguruan jartzeko, bakigun oso herrialde txikiak agu gurea, ez dira 2000 kilometro karratura iristen, oso txikia da. Biztanleri gehiena bizita haranen ondoetan eta ibaien ondoan, eta urte ez urte, eta mendez mende ez da asko aldatu. Zate dizuet, pixkat hau kontatu nahi zuet ikusteko ze kolekzio, ze bilduma dakakun guk hemen, beste lekuekin alden duta, gure esparrua oso txikia da, baina oso bilduma potentea dakagu. Eta egia da, Gipuzkoako bai bilakaera historikoa lagundu egin dula olako depositu edo sedimentu anaerobikoetan elementuak mantentzea. Erromatar garaiko edo erdiaroko estuarioak eta paduren lehortzeak ere lagundu egin izan du. Hiribilduen babes hobi edo foso inundatua bezala defentsa sistema baten ere hor elementuak mantendu izan dira. Gero putzu beltzak, zakarra botatzen zen lekuetan, kanalak, horrelako elementuetan ere mantendu izan dira horrelako material arkeologikoak. Eta baita ere meategietan, Arditurriko kasuak hago hemen, kondizio berezi batzu dazka, baldintza berezi batzu dazka, material organikoa mantentzeko. Orduan, oso garrantzitsua da, baldintza mantentzea, ajuar edo atu hauek kontserbatzeko. Eta Gipuzkoari zehaztuz, dakagu oso bilduma oso garrantzitsua, ez da nila nagoelako honekin, baina ia 1200 baino pieza gehiago, baina 2000 baino pieza gehiago dazkagu. Ez dira dena pieza osoak, ez dira dena pieza oso zati txikik ere daude, baina, konparatu gaitezke Europako beste herrialde batzukin, arrokeri gabe esate dit, estatu ditut Alemaniako larruak, Inglaterrakoak, Britaniako, Holandakoak, eta, guk asko ze kantidade gutxiagoa dakagu, herrialde txikiagoa galako, baina dakagune bilduma oso garrantzitsua da. Nik penintxulan, erdiaroko garaierako ez dut ezagutzen horrelako bildumarik. Erromatar garaiko larruak eta oinetako badaude, baina erdiarokoak nik oso gauza 4 edo 5 ale daude, Granada baten bat, baina oso gutxi. Orduan, parekatu gaitezke herrialde hauetara. Batez ere, material hau kontserbatu da hiribilduetan. Azken, Gipuzkoa hiribilduz betiri dagoela, eta horrelako inguruetan mantendu da. Eta batez ere, hiri arkeologia edo arkeologia preventiboaren testu inguruan aurkitu dira. Hau garrantzitsuan ustez, ez da egin ikerketa programatu baten ondorioz. Azken, indian induzketak hiribildu hauetan, mandute horrelako informazioa. Nik landutako hiribilduak 3 izan dira. Orain arte bintzat, hemen agertu izan dialako larruak. Azpeitian, 1310an sortu zala, Elgoibarren eta Hondarribin. Batez ere 3, ez dut esan nahi beste lekuetan ez da honik larrua, baina orain arte ez dela honi bintzat, bintzat erdiaroko kronologian. Irunen badago Erromatar garaiko kronologiako larrua, baina nik kronologia ontara biltzen baldin magea, hau da bakarra dagona orain arte bintzat. Azpeitian, hau da ikusten da erdiaroko planua, ikusten zutena da, puntun artean da arresia izango zana, eta puntu beltzan, hor zegoen babese hobia edo fosoa, eta hor induztu zen, eta hor agertu zian larruak eta oinetakoen zatiak. Elgoibarren, beste hiribildu batean,
hiru puntu hauek, beko hiru puntu hauetan agertu dira, ni badakit badaudela beste orubi batzuk agertu dianak, baina, nik hauek ikertu ditut. Eta gero, Hondarribin. Hondarribiko kasua pixkat ezberdina da. Atatzen delako hiribilduaren erdigunean. Hemen ez dago fosorik, orduan aurkitu dira bai putzu beltz batean, eta gero Panpinot kalean izan zela, orubean, industu zanean, horrelako depositu anaerobiko ugari atera zen, eta hor mantendu egin ziren larruak eta inetakoak. Babes hobiak edo urpeko babes hobiak da, hoberen mantentzen dien deposituak, edo, bai, azkenean dira, hau da, Ampuriaseko hobia eta arresia, arresiarekin batera da defentsa sistema bat. Zate uste gotorlekuak eta hiribildu bat ez izatik uste defentsako sistema hau. Azkena, zulo bat edo, olako talud bat irikitzea, urez bete, eta sistema defensibo bezala erabili. Orduan, esan nahi du, azken sistema planifikatua dela, ez dela edozein moduan. Normalean, arresian ondoan egiten dira eraiki, eta baita ere, ibaien ondoan egoten dira. Ibaien ondoan, hortik ura hartzen dute, Tolosako adibidea ikusten da, hori izango litzateke, eta hor, fosoa irekitzen dute, ibaitik hartatzen dute ura, urez, ur hori aprotxatzen dute fosoa hornitzeko. Eta gero, ataltzen da beste aldetikan. Irla moduko bat gelditzen da. Hor erdiko zati txortak ediko zen hiribildua, babestuta. Bai, ibai alde batetikan, eta fosoa eta arresia beste aldetik. Batzuetan, Elgoibarren kasuan bezala, fosoa ura, ibaira itzultzen den kasuan, aprotxatzen dute, eta sistema hidrauliko bereziak duten eraikinak eraikitzea dituzte. Elgoibarren badago errota bat. Kasu honetan, hau da Tolosakoa, eta ez dut ekarri Elgoibarreko maparik, osaplanorik, baina hor ikusten da. Eta azkenean zer dira, zabortegia dira. Bota egiten dituzte, beharrez zian gauzak, bertarat bota egiten dituzte azkenean foso hauetara. Esan behar dugu, azkenean, foso hauek, nahiz eta hiru bakarrikan Azpiten eta Elgoibarren topatu, ere urretxun ere topatu zuten. Bakarrikan lintzen da, beko partea, ez dago depositorik, suntxituta dagoelako. Orduan, eta gero esan behar dugu, interes arkeologikoko espazio oso handia diala, azkenean oso leku estu batean, deposito oso txikia edo, informazio asko ematen digulako. Oso depositu interesgarria dira. Lehenengo babes hobia, 1998an identifikatuta eta industu zen, eta ez da gizuete, ekarpen ugari izan ditu arkeologiara. Hemen ikusten dugun espazioa, hau da, Elgoibarreko oru batena. Ikusten duzu oso leku estuan egiten dela lana. Azkenean, gaur egun, hiribilduan jendea bizi da, eta zen deudena bota, industeko eta, azkenean, moldatu behar dugu dakagun espazioetara. Hemen edakagu azpeitiko foso izango zana, eta azkenean, deposito hauek organikoa dira, dakate elementu organiko ugari, eta dira oso zailak industeko. Lokatza da. Lokatza edo area oso komplikatua da. Azkenean, zabortegi bada, usaila aparte, usaiaren asunta da, ikaragarria da. Eta oso komplikatua da industea. Argi utzi nahi dut, ez dela oso erosoa olako lekuetan industea. Hemen edakagu San Bartolome, Elgoibarreko fosoa eta arresia, ikusten ez dute, ez da beltza da, orduan oso zaila da materiala bertan ikustea. Primeraz oso zaila, ez da zeramika zati bat bezala, edo harripusketa bezala oso argi ikusten dela. Kasu honetan, komplikatua da ikustea. Kasu honetan, usten dugu ja fosoak, eta hemen kasu honetan dakagu putzua.
Hau da, Hondarribiko herrialdean agertu zen putzu beltz bat. Hiribilduetako ere oinarrizko egitura dira, fosoa bezala hiribildu dakate putzuak, bai putzu garbiak, edo ura ateratzeko putzuak, edo bai hauek azkenean dira zabortegia diala. Eta motatzen dena, gure eritxi da, izan delako, finko ditu dialako, eta ez dalako inongo interaziorik egon kasu hauetan. Kasu honetan ere, material organiko ugari agertu zen, ikusten plater baten zatitxoa da, egurrizko plater baten zati bada. Putzu honen kasuan agertu ziren hazi pilo bat eta egurrezko tresne pila bat. Larrua eta zapata gutxigo, baina zehoz ere agertu zen. Eta este kasua dakau hemen da, hiribildu baten aztarnategi baten Hondarribiko indusketa. Hau ere, sedimentuen aerobikoak mantendu zituzten egurrak, hemen agertu ziren bitolaren entzepatuak, berez egurrezko bitolare egontzian hemen orube honetan, aro modernokoak izan ziren, baina gero, jisten juntzean nian, agertu zen kutsa hau, ikuste zute, eta larru ugariz jositako deposito bat. Ez dakit ondo ikusten da, hor, zola bat ikusten da. Eta, interpretazioa egin zen bere garaian, garaiko ikerlek egin zuten, behar bada larruarekin, oso larru kantitatean dira hartu zalako, behar bada larrua edo inetakoekin zer ikusia zakan aktibidade bat o ekintzaren bat egingo zala bertako orubean. Baina, hoi ez dago sargi. Gero, itzegineko nuke metodologiari buruz. Oso garrantzitsua da arkeologia, metodologia zehatz bat eta konkretu bat erabiltzea, baina batez ere eta are gehiago horrelako deposituetan. Beltza dira, industeko oso bat ere, bestia, oso desagradablea dira. Oso emankorra dira marabillosuak alde batetik, baina ez da batetik dira, un horror, ulertzeko. Esan behar da, Ukarklanen, nire lankideak izandakoak asko egin dutela horrelako depositoan industen, eta egin dutela metodologia zehatz bat gutxi gora bera pixkanaka denborarekin finduz jundia eta jundia markatzen ze pauso egin behar ziren. Eta ez da dizuete, ez dira errazak, komplikatu. Ez que niko osarri utzina, oso komplikatu dela horre industea. Ez zetasun handia dago, jumar dugu ura trajes de agua doitzen dian nahi hauetakoak, lana egiteko oso inkomoda dira. Nosan gaiazu baietz. Ez zetasun handia dago, ez dira... Gero, espazioa ikusetzen erloi barreko espazioa bezala, oso espazio mugatua dira, oso txikia dira, eta, orduan komplikatu egiten da pixkata indusketa. Eta, azkenean, planifikatu behar den indusketa bada. Osa, ez da, venga, joten ez, atatzen dagona eta leikin dut. Ez, hor planifikazioa behar du, porque materialak oso auskorra dira eta mantentzeko eta kontserbatzeko oso baldintza bereziak behar dituzte. Orduan, lehenik eta behin, esan behar da, depositoa gutxi gora bera 2 metrotara gutxi gora egoten diala, bataz beste, rasaltetik 2 metrotara, orduan, paretak eta espazioaren taludak entibatu inbardia, finkatu eta sendotu inbardia lanian gaudenean gure ganatz etortzeko. Legediak baina hola markatzen du eta lehenengo gauza hori behar da. Orduan oso ondo ezagutu behar da nu mugitzen gehan, zeintzu dian orube edo leku hauen kontestua. Normalean jaten dira edo bai puntalekin edo profil metalikoekin, edo hori garrantzitsua da. Eta estetik drenatze sistemak. Mantentzen baldin badia, material organikoa horrek esan nahi du ura dagoela. Nez eta guke lurra kentzen jun, hori bapatean segituan urez betetzen da. Orduan, bomba jarri behar dira, edo esponjatzukin jumar dezu egunero ura kentzen, gaur industen dezu, etxea juten zea, bihar voltatzen zea eta dena urez gainezka dago. Hori ondo dago, hola mantentzen direlako elementuak, beste datzean iritsiko, baina, hori ere kontutan izan behar da.
Indusketa sistema azkenean ere, metodologia beste arkeologia historikoan bestelakoa da, matriz jarri sistema erabiltzen da, eta gero materialak aurkikuntza berezien talde batean sartzen da. Horrez esan nahi du, tratamendu berezia dakatela. Osea, guk adiezatzen baldin badiago zeramika asko, ez di hain auskorrak, sendoagoa dira, botatzezu, biltze dituzu kubo batean, edo poltsa batean, baina, kasu honetan, elementu bakoitza bere poltsa behar du, eta egon behar du nahiko kontrolatuta ateratzeko garaian. Geho, albaldin bada eta oso garrantzitsua da, ere esan dizuet, depositu oso beltza diala, lokatzak ate, areak ate, oso plastikoa dira, oso zaila dira industeko. Orduan, albaldin bada, kriba edo behaketa aztarnadian jartzea hori da, izan da marabilloso. Azkean, urarekin jartzen da sistema da, ur presioarekin garbitzen direzu deposito guztia, lurra hor bota, eta, kriba edo tamiz moduko batzukin garbitzen da, eta atatzen dira elementu pilo bat. Aztiak horrela mantentzen dira, atea daitezke egurrezko zati txikiak eta eronalez larruak eta egitakoen zatiak. Oso garrantzitsua ere da, aurretik enbalatzea, ondo, itea zehozer pre-embalaje moduko bat, gero namar delako laborategira, eta, berez, komenigarria da, bertan, enbalatzea ondo, eta albaldin bada, frigorifiko bate eukitzea. Porque mantendu behar dira, kondizio berezi batzutan, hotza behar dute eta ura behar dute. Orduan, sartu behar da, poltsetan ura sartu behar da, eta albaldin bada, frigorifikoan sartu. Ezin degula frigorifikoa izan, indusketa txikia da, ez dago lekurik ezakazu, hortikan segituan, laborategia bulegoeran behar dezu, lehenbailen frigorifikoan sartzeko eta mantentzeko, beste eskazia kontxerotzen, bestela segituan buskatzen dira eta pena bada. Eta gero behin ja laborategin gaudela, ere lana dakate. Garbitu behar dira, oso ondo garbitu behar dira, ezen dira nolako ur asko behar da, ura aldatu behar da egunero, gero garbiketa garbiketa fina, ikuste zute hor, bisturi edo lako material finarekin garbitu behar dira, poliki, pazientzia ondilarekin, eta, pixkanaka, ez mantentzeko, bestela eski hau txingo da, oso horrexea da ustea, eta orduan, mantentzeko. Gero gordetzeko, demora bat, onbar bat badu horre gordeta, plastikozko poltsetan sartu, ura sartu, euna berdulako ezetasuna, fungizia behar bat maitu onjoentzako, bota egin behar da, hoi gero, jut mertza, maiz kontrolatzen, begiratzen nola dauden, ura mantentzen duen, edo poltsak igual zulotxoa dakan, onjoa dakanten edo ez, bere, nahiko, azken berezia dira, elementu berezia dira lako. Eta gero ez da dizuena, frigorifiko baten gordetzen dira, laburra dutan, eta, albaldin baina zu indusketan izan, perfecto, bestela, moldatzen gira, eta gero, baina oso garrantzitsua da horrela mantentzea. Eta gero behin jau guren egiten dugunean, gordailura bialtzen da. Gordailu da Gipuzkoako Foru Aldundia dakan biltegia, eta bertan gordetzen dira. Gorde daitezke bai liofilizatuak edo ezetasunarekin. Liofilizatu sistema da, urak entzen diote piezari eta hobekin mantentzen da. Egia da, pixka txikitu egiten dela, orduan pieza liofilizatzen baldin bada, argi izan behar dugu, tratamendu hori izan dula. Ez daka neurri errealak, baina oso gutxi txikitzen da. Eta gero, edo besta, ezetasunean mantentzen dira, poltsetan, ikusi egun betzela, urarekin eta frigorifikoetan. Eta mantentzetenik horre eginetik ikerketa. Eta nik eginetik ikerketa hori izan da, Gipuzkoan agertutako indusketa hauetan edo aztarnategi hauetan agertutako larruen inguruan. Berez, egin zian bere garaian, industrizianean katalogo eta inventario batzu, baina da, aspaldikoa diala, eta gaur egun pixkanaka gauza gehiago azkizkigu eta erabilizan dut ikerketa egiteko. Ikerketa 2009an hasi nintzen,
eskerrak emanizkion nik 3 pertsonei, bada Mertxe Urteaga, Gipuzkoako arkeologa eta aldundiko teknikaria, berak plazara esan zian, maizu, ze iruditzen zaizu egitea, nik hasieran enun espero olako dik egitea, eta netzako izan da maravilloso, izan da... Eta gero izan den laguntza, etorri zian bi inglesa, diala, bantzeten masterclass bat, aste beten, ikaragarri izan zen, ikasi nun pilo bat, eta jazean bi Andre, adina zakatenak, egon diela bat Bindolandan egon da industen, zakatela beste etorri zena da, Inglaterran ikusteet, larru eta zapat eta oinetako ninguruan gehien dakien pertsonatetek, inkreible izan zen. Orduan nik jorgun entzun nintzen, marabila da. Eta orduan gero aldundiak laguntzat eman dira, eta pixkanaka, ikerketa hori egin dut 5 urteen bitarten, gutxi gora bera. Eta helburua, hoxe da, tesia ja, 2 urteetan, aldeten denbora gutxienan aurkeztea. Gure aztarnatik egiten, hemen Gipuzkoan, tesian sartuko ditugu seguramente ere Alaba eta Bizkaiko larruak eta oinetakoa, baina indikan horrekin sartu orduan bakarrik Gipuzkoari buruz hitz egiten dut. Erreferentziko aztarnak egitean aurkitu daitezke zapatak, botinak, botak gutxigo, egon badaude, baina gutxigo daude, zolak, dekorazioak, lotura motak edo botoi sistemak, eta gero, aparte, oinetakoak aparte, badaude beste elementu batzuk. Gerrikoak, egualak ere, herramientak, eta gero, hau, hondakin zatiak edo retales bezala. Kostatu zait asko izen hau pixkat euskeratzea, baina dia retales edo mozten dianean soberakinak, ez dakit lortzen den kontzeptua, eta pila badago. Osa, izan daiteke, oinetakoen kategoria bezala, retala bena beste kategoria bada. Eta kasu batzuetan lortuet larru mota identifikatzea. Osa, ez da erraixa izan, oso zaila, berkazkenean urte asko pasadia, ozurratu badago larrua, eta bueno, baina kasu batzuetan lortu dut, edo iztuet, entzat. Eta landutako, beste oso garrantzitsua ere, zapata osorik ez da agertu. Pentsatu behar dugu, gelditzen diala fosoetan, horrek azkenean mugimendu kristona daka urteetan zehar, puskatu egiten dira, putzu beltzetan ere, eta osorik ez da bat ere heldu. Baina, nahikotxo dazkagu. Gutxi gara bera, 13. mendetikan, 16. mendera, kronologia bitarte hortan mugitzen geha, kasu hontan. Eta esan barra, oinetako itozina edo turruxuz, eske hori ez dakit nola esan euskeraz, itozina bilatuet, baina da, kalzado volteado ditzen dena. Saiten da, alrabez egiten da, gaur uste dugu, saiten dena, jostelako garaian, altzen duzu zola, gero tira badi joa, eta gero joa, zapata, botina edo dana. Leheno, 16. mendetik baino lehenago egiten zen hori, alrebez, volteatuta egiten zen. Eta gero, ez buelta meten zitzaion eta eta beste josteko beste teknika bat zakan. Eta hori ikusten da, 16. mendeko zapata, baldin bada, daka ran edo tira bat, ran deitzen dena, lotzen duna zola eta oinetako beste zatia edo, oina tapatzen duen zati hori. Hori oso garrantzitsua da kronologikoki jartzeko, muga jartzeko. 16. mendetikan aurrea, 16. mendetikan atzera. Eta hemen dakagun kasua, azpetiko botina hau da, ikusten zute daka, lengueta daka, hori ikusten zuten elementu hoxe emeten dula iruki, ez dakit dula, hori lengueta izango litzateke, zola bazakan eta gero zakan ran. Edo tira hori, baina sekzioa irukia dauka, josteko puntuak arrekan lerro badaka, eta oso esanguratsua da. Hau ez dizutena, hemen 16. mendetik aurrera egiten dira welt edo tira hori, zola eta zapata, pala ditzen dena, lotzen duen tira hori,
ja beste sekzio bat daka, beste dazka bi kostura lerro, eta bestian ran modukoa da, ran deitzen da. Eta esan dizuete, niretzako muga kronologikoa oso garrantzitsua da. Gero hemen beste zapata badakagu, nik uste aurre oinetako badala, oso txikia da, baina hemen elementu pilo bat ikusten dira zatitxo, oso zati txikitsua da, baina elementu pilo bat ikusten dira kasu honetan. Batetik, ez dakit ikusten den, botoi badaka, eta gero, botoia joten zian tira batekin, eta azken, eta tira horren bukaeran, botoi burua joten zen. Daka, dekorazioa daka, ikusten zute erradura moduko dekorazio hori. Oso pizza polita da. Dekorazioak egotea, esan nahi du, zapataren jabea, posila ez azkala. Dekorazioak egotea edo ez, esan nahi du, azkenen estatusaren identifikatibo moduko elementua da. Gero, zapatak errematatzeko edo bukaera emateko modu ezberdina daude. Zenbat eta zapata hobeago edo hobeago izan, dekorazio edo remate moduko bat izango du edo beste. Kasu honetan, tira batzu dira, josi egiten dianak goiko partera. Beste batzutan, ariarekin, goiko partea bakarrikan josi egiten da, erremate sendutzeko bezala, baina ez daka tira hori. Eta orduan, tira hori agertzak ere, esan nahi du, azkenean botere ekonomikoen adierazle bada ere. Garrantzitsua da ere, bakarrikan, hiribilduetako zapatak eta oinetakoak aztertu ditut. Mundu ruralean, ez dira mantendu orain artez eta topatu, mundu ruraleko zapatarik, oinetakorik. Gero, loturak daude, lotura mota eta itxidura mota asko daude, bai gaur egun bezala, kordoien bidez, eta laxo bat egiten dut eta listo, botoiekin edo ebitekin. Guk ebitien kasuan ez da bat ere iritsi, zapaterekin errazioa dukana, nik ez dut topatu oraingoz. Ez dakit agertuko dian edo ez, baina oraingoz ez. Eta gero, botoiaren burua, hiru modu hauetatikoa dira. Bat, normalean, konparatu beste herrialde batzuekin, hiru botoia agertzen dira, horrelako hiru botoiak, eta hemen Gipuzkoan hirua dazkagu. Hemen ikusten dian botoiak, pixkate gure kasuak, Gipuzko kasuak, bada buru biribil, bere kabeza enrollada bezala, bere buruan egiten den botoia da. Beste bada ditzen da kabeza trenzada dana, behar bada laukiagoa da, eta ez da kabeza enlazada, da lazto bat moduko egiten zaio botoiari. Egia da ez diala asko azaldu, baina, daudenak behintzat eredugarri dira. Eta mantentzen dian elementu asko, edo behintzat ongien kontxerbatzen diena zolak dira. Azkean pentsatu behar dugu zolak diela larru kapa ezberdinez egina dago, asko zesendoagoa dira, orduan errexagoa da gaur egun arte iristea. Hemen dakagune bat, aur baten zapataren zola bada, bi parte dazka berez, baina gero elkartu iken dira. Eta berean ikusi daitezke zola ezberdinetako mota ezberdinak. Azkenean, kronologian arabera eta garaiaren arabera bagar bezala, modak egoten dira. Zabalagoa dira, estuagoa dira, eta puntaduna dira, eta hau modekin batera dihoa. Hemen dakagu beste zola bat, hau ja heldu batena da, eta hemen partetan ikusten dian gauza bat oso adierazgarria da, bi zulo zazkala, eta seguramente izango zen remate edo petatxo edo konponketa bat egindalako. Esatetenean, hemen dakagula zapatak edo oinetakoak, mai sozialki mai altu baten dagoen jendearen ere, hoben ikusten da. Ez daudela konponketa asko. Normalean,
zapatak, nire honek esan zeten, inglesak esan ziaten, eta egia da. Orduan azken, errekurtso gutxi dakan jendeak zapatak askoz gehiago zaintzen ditu, eta gero jintzituen remiendoak eta konpoketak duela urte batzuk arte bezala. Zapata buskatu dut, ez zikintzen nuen edaman konpontzera. Diru ezakan jendea, igual bezaken bat buskatzen da, beste erosten dut. Orduan kasu honetan nire hau pasatzen da. Ia ez daudela remiendo edo ez daudela konponketa asko, orduan horrek esan nahi du, hiribirutako jendea bazakala olako estatus edo potere garrantzitsu bat. Hau da, piezarik oso, iaia oso dakagun pieza bat, zola falta zaio, eta hemen ere daude elementu periodiku daitezke zapata honetan. Zapata bajo bada, oso ondo kontserratzen da, iaia osorik, eta ikusten da, bakala, bai, amasigarmendeko baino nagokoa da, dalako cazado volteado edo turxurs deitzen dana. Daka, erremate bat daka dekorazio bezala zapata guztitikan, gero aurreko partean, palan daka moduko beste dekorazio bat, eta gero loturak, zapata lotzeko enpeinaren goikaldean lotzen da, kasu marrazkian bezala izango gutxi gora bera, ez da kasu berdina, baino gutxi gora izango entzateke, eta jendana da, lotu jenda, lazo batekin. Tira, botoiaren, itxiduraren tira, bi tira dira, eta lazo batekin ingozan. Sartuko zan, eskazaketan du, ikusten zuko tira nakan zulotxo bat, ojala izango zan, ojala da, eta hor lotuko zan zapata. Garrantzitsua da zapata hau, dakalako azken zapata zer joazte zatika. Azken zati oso handi badago, baina gero rematatzeko zati txikiak erabiltzen dira. Horren kasutan, albotako zati bat mantentzen da eta laguntzen du zapata nolakoa zen ikusteko. Marrazkiaren oso antzekoa da. Ez da horrako, baina bai... Hau da beste botin bat, ere oso politia, nintzako elementurik politiena, izango zen botina, txorkati daino itxiko zen botina horri. Zola falta zailo kasuntan ere, ez esan dizuet zola zala iristen den elementurik garrantzitsua edo bintzatzen dagoa, baina, informazio gehiago ematen digute pala edo zapata bera, oina biltzen duen elementua, zola baino, baina, hemen elementuetan azkagu gauza ugari. Botoia, ikusten da, lotzeko ojalak edo zuloak, hau injungo zen, enpeinaren goikaldean lotuta, marrazkian ikusten den bezala. Hiru botoia azka, bi goina jungo dienak, eta estea enpeinaren genitikan etortzen dena. Eta gero gauza kurioso, ningero demorekin gainala, gotekin, dena baten umeekin gainala botak ikusten. Ikusten zute hor, nolakan atzeko partea, olako rebaje moduko bat, edo ube mantzeko, horrezkenen ematen diola da, oinari ematen dio mugitzeko errestasuna. Honek nintzen konturatu, eta hitzaiten hori, egia da, hortako gaur egungo botinak, mendiko botak adibidez, berdina dakate. Eta mugitzeko, 13-14 mendean ere olako elementua zeuden zapatetan. Hau da beste zapata mota bat ere, nahiz eta bakarrikan zatitxo hori mantendu, itxidura edo izteko elementua ezberdina da. Kasu honetan, albo batetik ateratzen da, eta ez da tira bat, ez da pieza hori da, izten duena zapata. Eta gero daude, nik enun ezagutzen eta gehiago, gero forruak edo errefortzuak. Zapata guztik, errefortzu bat edo dakate. Guztik, gehienak. Azkenean da, sendotasun emateko eta zapata gehiago, gaur egun bezala, horpoan gehiena bakatuak errefortzu moduko bat. Kasuntan berdina pasatzen zen. Eta oso argi ikusten da, pala edo hartzen duzunean, barruko kosturak ikusten diala, eta zuk hartzezu forro bat, kasu honetan bezala, jartzen duzu eta perfecto gelditzen da, oso klabau. Eta gero, forro edo errefortzu hauek
ikusten dian forma ezberdina dakate. Gehienak orpoen aldekoa dira, eta lodiagoa dira. Osa, ikusten dira zein da forroa eta zein ez da errefortzua. Askoz lodiagoa dira, beste zatiak baino. Egia da, alboetako errefortzua pixka finagoa dira, baina ikusten dira ez dela beste palaren zati bat. Gero azkau dekorazioak. Gipuzkoako kasuan esati zuet, eske oso zapata bereziak eta onak dauzkagu. Kasu honetan, ebaki vertikala batzu dazkate, dekorazio moduan. Oso antzekoa dira, marrazkian jartzen dian orkin aldenduz. Oso zati txiki-txikia mantendu dira, eta bai dira, 14 mendetik 16 mende bitarteko zapatak dira. Beste dekorazio mota bat, zulotxe bidez egiten dianak. Ez dakit, marrazken hobeto ikusten da. Dekorazio ezkate aurreko partean, patroi bat jarretzen dute edo beste bat. Eta horrelako kasua ere Gipuzkoan dago, kasuntan Elgoibarren. Gero, larruzko elementuen artean ez daude bakarrik zapatak eta oinetakoak, beste elementu batzuk ere badaude. Gerrikoak, uhalak, erramintak, zorroak eta gero soberakinak. Eta zigorrenek egongo diela beste asko gehiago, Osa, genik ez ditutela identifikatu. Osa, zati pilo bat daude, gehitu dianak indeterminados bezala, porque ez dakat inolako informazioa ateratzeko aukerarik izan. Osa, ez dakalako ezer. Dia oso zati txikia dira eta ez dute informaziorik eskaintzen. Kasu honetan daude gerrikoak edo uhalak edo, azkenean korrea moduko batzuk. Kasu honetan, ez dakate inolako zulorik, ez dakate ezer, baina ikusten da goiko bi aldetan edo hortzetan dakatela lako burdinezko erramentatekin egin dakatelako lerro paralelo bat bezala, osa mantentzeko sentutasun emateko piezari. Horren ikuste edo lako pieza izango zen edo ez dakit poltxo batena edo horrelako, baina idea nahi interpretazioa, osa ez dakat inolako informazio gehiago hori esateko. Gero gerrikoen artean, hemen jaba daude zuloekin. Eta zuloak egin daitezke modu mekanikoan, osa trokelen bidez, edo eskuz. Eta hemen bikaso ikusten dira. Bai mekanikoan, oso zuloa dialako, osa iguala dira, perfektua dira, eta gero eskuz eginakoak, pentsatzen dituzela lako herramienta berbiki edo lako herramienta batekin, eta ere oso argi ikusten dira. Badakagu beste elementu bat, eta hau da, herramientan inguruan, nahi izan zeten nik enekien, eta ikertzai inglesa lagundu egin zidaten beraien ustez, ez daitekela da larruzko pieza bat, eta gero azka grapa moduko, metalezko grapa moduko batzuk. Beraiek identifikatu zuten artilea lantzeko kardari modukoa bezala. Beraien interpretazioa izan, eta zergatik ez, oza, aukera bada, nik gero adibik ikusen joan, eta nahiko, izan daiteke, edo beste gauza bat, ez dakit, saltzen ditu, niko dago pixka tola entre komila, baina, izan daiteke lako elementu hau, herramientetan ez dago besterik, oin arte ez dugu ez gehiago ikertu behintzat. Eta gero, beste piezatzu dira zorroak, labananen zorroak. Esan dizuete, Hondarribiko putzuan ez ziela gauza askorik agertu, baina agertu zen gauzak oso interesgarria dira. Osa, kasu honetan, dekorazio ikaragarria daka. Alde batetik handaka motibo geometrikoak eta bestetikan lerro batzuk beste moduan egina. Orduan, oso elementu, badago atea beste bat, Hondarribin ere, zorroen asuntua Hondarribin agertu bestetan ez, eta oso esanguratxo eta oso politia dira. Oin arte, beste Elgoibar eta Azpeitian ez dira horrelakorik atera. Eta beste ditzen dagoela beste talde bat, larru ebakinak edo retalak edo sadala beste mundu bat. Kasu honetan, bi mailakoak egon daitezke, dira, lehen mailakoak, dala, behin, ondututako, kurtidu egindako justuta ondoren, landu gabeko pieza diala, eta hortik edatzen zituzten lehenengo patroiak.
eta ikusten dian ez zatitxo horiek dira moztu egin dutela. Niko da ez ustez baten, adibidez, zola batentzako zati bat falta dela, baina hori da interpretazio ez da besteik, Eta gero da, bigarren mailakoak, dia, landutako larruarekin, atatzen dituzten patroien, pieza atatzutenean, gelditzen dian, bai, errekorte modukoak, edo josten denean, soberakinak gelditzen dian pieza horiek, zatitxo horiek, moztu egiten diala. Gaur egun josten den bezala gelditzen diala soberakin batzu eta moztu egiten dira, horrelako beste pieza batzuk. Neri, kantidade oso ondia da, ez dizuet, buruzen zogoratzen, baina oso esanguratsua da hiru aztarnategitan, hondarribin gutxigo, hori esan behar da, batez eroduaren eta azpeitin atatzen diolako elementuak, eta nahi nire ustez, hor tailerrak edo konpontzeko tailerrak edo zapatak egiteko edo larrua lantzeko tailerrak edo zehozer egon bartzula, fijo. Porque ez da inolako zentzurik, hainbesteko erretal edo horlako elementurik agertzea. Putzuan etzian horlako elementurik agertzen, beste atletika normala den bezala. Orduan, hemen dakagu, lehen mailako larrua, hau behi larrua da, eta lortu nun, identifikatzea, ze larru mota dan. Eta da, gordini dagona, oso bastoa dana, eta gero landu ingo dela, gehiago landuko den elementua. Eta hori izango dira beste erretalak, bigarren mailako larru ebakinak, ditu izkiot. Teko zekuzte, azkenean dira, zati bat behar danean, moztu egin dela, edo, azkenean dira, soberakinak, ez da izuete, eske pilo bat daude. Orduan horrek zehozer esan nahiko du, nire ustez. Eta ondorio bezala, nire ustez oso garrantzitsua dela, nik ez dakinak esan zean behin, jakin behar da zer bilatzen da, bestela ez dugu, ez dakinak esan zean eta gila da, zaldemak ez du zer bilatzen duzun, ez du aurkituko ezer. Orduan oso garrantzitsua da, sedimentu anaerobikoak edo urez beteta dauden depositoak identifikatzea eta jakitea ze elementu agertu daitezken. Hau da, euskarri organikoan dauden material arkeologikoa. Zate dizuete, zurrak, haziak, egurra eta larrua. Oialak ere, baina oso garrantzitsua da horrelako elementuak, horrelako depositoak ondo identifikatzea. Induzketa ere planifikatu behar da, oso garrantzitsua den zeo zer, porque ikusten bezala ez da erosoa, ez da erreixa, ez da ordu Eta gero beste ezaugarri bereziatzen behar ditu, materiala kontserbatzeko, ez dela ez da kontserbatzen. Usten duzu uretik kanpo eta segituan degradatzen da, eta segituan galtzen du bere izaera. Beste ondori bada, Gipuzkoan dakagun bilduma oso garrantzitsua dela, eta jarri beharko dugu, azpimarratu behar da, beste leku batzuekin konparatuta ez dela asko ze gutxiago besteekin konparatuz. Gure historia eta gure azkenean gukiten duguna historia ezagutzeko oso elementu garrantzitsua diala, hori ere argi dakagu. Larrua oso esanguratsua dela, azien kasuan ere badago, eta guren kasuan ere badaude. Niri larrua tokatzen zait, eta nik izango nire netzako Gipuzkoako bilduma da, konparatu daiteke Holandako beste zenbat azalteekin bat. Konparatu daiteke, perfectamente, eta inolako problemi gabe. Eta kalitate handiko oinetakoa diela, dekorazioen gatikan, erremendu faltaren gatik, oso zapata eta oso kalitate handiko elementuak dira. Eta azken horrek erakusten dugu, erdiarroko ibilduetan biztanleen ahalmen ekonomiko bentsa zati batena, lehenazen dugu jakin, baina bentsatetena nahiko ahalmen ekonomiko garrantzitsua ez dutela. Eta bestetik tailerrena, nik protxekatzen jarri hemen, baina tailerrak edo lantegi edo larrua lantzen zen lekua ibilduetan zeudela. Baina, badago, Gasteizeko dokumentu batzuetan dute kurtidura daudela, eta nola jomarrian, eta, horako elementok badaude dokumentazioa. Nik egia da, dokumentazioan ekin ez da sako sartu, hori izango da tesia beste horreko pauso bat, baina,
Eta, hoxe, mi esker. Eskerrik asko oso hartze, eta egia esan plazera handi bat izan dela, olako zekin hitzaldi eta gero, zezken finean, beste mundu bat deskobritu digula, eta arro egoteko hori ikerketa bat dela, badakigu handikan puntu suspensiboz daudela, eta gauzasko jakiteko eta hori, baina poliki-poliki ailegatuko gea. Eta ni esperientziaz, tokatu zaigula baita ere, olako zikin eremutan, baina egia esan arkeologoi gustatzen zaigu zagorretan ibiltzea, eta hor disfrutatzen dugu, eta hor, nik bai, garaian alto irrubio nintzen, baina horregatik izango zen olako tokitan ibilita gero, baina egia esan, emaitzak zeakin ondorio barkatu, oztopo guztien gainetikan ondorioak oso aberatza da, egia esan, eta hemen dago zati txiki bat. Hor, olako aztarnatekitan hori azaltzen den materiala da zati txiki bat bakarrik, larrua. Beha ja komentatu du, egurrezko tresneriak, orraziak, badaude gauza batzu, platerrak, zeakin, guain ohituta gaude, ceramikazko eta metalezko hori, baina ohikoena zian olako elementuekin. Bai larrua, bai egurre, bai gauzasko desagertu diana. Eta, hauen olako aztarnatekin esker, rekuperatzen nahi geha lehengo imagin hori eta lehengo tresneri horien ezaugarria. Oain nirikiko dugu, galderak egiteko saio bat, norbaitek baldin mauka zer esateko, edo, komentatzeko. Bai, batzutan, goratzen dute, 19. mendeko argazkietan edo 20. mende hasierako argazkietan ikusten dira gizonak, emakumeak, kumeak, askotan ikusten dira hankautsik ibiltzen direla. Mendian, baserrian, eta hori, erdiaroan, aro modernoan, jende gehiena nola ibiltzen zen. Hankautsik, euria egiten zuenean, guretzat gaur ezinezkoa da zapatik gabe bizitzea, no? Baina garai haietan nola sana egoera hori? Ba, ikusita zeman pieza dauden, erabiltzen diala, erabiltzen zian. Osa, hoi argiak, nik ez dakit, ez dizut, nola, bakarrikan alde baten zapatak ikusitugun, osa, bakarrikan aberatzen oinetakoak iritsizkigun, nik ez dakit beste pertsonek zer ikusten edo nola. Baina hori da kuriosoa da, porque arteanik, lan egiteko, arte lan askotan, hankutxikan agertzen dira, edo ez daie hankak ikusten. Beste batzutan bai, baina esanguratsua da ere, orduan, nipentsatzen egongo ziela bi klasetako pertsonak eta jazkerak eta zapatak asontan, eta oinetakoak. Baina ez dakite hori da, beste puntu suspensibo zaitako... Nik galdera asko dazkate, azo ikasia, baina galdera asko sortu zaizkit. Baina, ezkeren gure nola da, eta... Bai, jakin nahi nunea soka, espartzua eta tankera horietako materialak alako gunetan konserbatzen dute diren zeren pentsatzeko da alpargata moduko, edo espartinak, edo zea do ibiliko zuela jende xumeak eta oindala gutxi ere egiten bezala, baina nolako hori baldago da ez? Zapatetan ez, egia da dagoela, elgoi dago kasu bat, zatitxo batena, baina, ez dago oso argi, zueko moduko baten, larruzkoa da, Nibakit, apaizak eta, lako klerua erantzatu dela espartuzko oinetako erabiltzen dituztela.
oengoz ez dut, nik ez dut topatu eta nik ez dut ikusi horrelako zer. Sokak bai, sokak manten izan dira, oiason badaude portoren inguruan sokak eta badaude baino zapaten inguruan, nik oin arte ez dut ikusi. Daudela badakit, baino, zergatik ez, Bai, hauek danak gordeilun dazketzuela. Eta, asmoik ikusteko posibil izango litzekeo, gogoa segura ikusteko izango duzuela, baina asmoik zeo zer? Ez dakit egontzan duela 2-3 urte, egontzan esposizio bat Oiaso Museoan eta Gijonen, arkeologian el barro edo horrelako egontzean ikusgai egontzean egurrezko tresneria, larruzko elementuak, haziak eta oitako, baina, ja ez dakit hor, ja, nahi dunak ez dakit, kasuntan ez dakitze indaiteken gehiago edo ez, baina, ikusketa hori egontzala, martxan egontzan. Pena, ez da, baina, Bai, zola horietan erromatarrak bezala, zolatan zeukan klabikali gali, bai. eta baita ere gure mendizaleak, 20. mende hasierakoa, Ramon Bandres eta guzti horiek, hitzen zian mendian, Bai. hitzekin, hauek ez? Ez daude. Soko bestakate ez. Zian ibiliko, eskezak, nahi faltatzi pixkat ere mundu ruralean zer beraman edo ez. Hor gaitzen da pixkat hor, dakagu, bakarrik alderdi baten oinetako dazkagu, beste batenak ez, orduan, eta kasu honetan ez daude, taltsuelarik ez dago. Lehen material aldetik aipatu duzu behi larrua erabiltzen zutela. Bakarrik behi larrua edo piezaren arabera behiena edo beste batena edo... Bai, piezaren arabera behia, ardia, hauntza, eta txerriaren azakitzen txerden norpatu gaula, baina, hiruienak badaude oso komplikatua sortzen zen eri jakitea ze pieza, ze larrua zen, oso urratu daudelako, desgastatu daudelako, baina, lortu dutena, behintzat, badaude, 3 espezioiek badia, eta segun ze elementurako itzen bat edo beste erabili, bai. Beste galderarik ez badau, eskerrik asko zoartze. Zuei. Egia zan plazer bat, errepikatzen doan, eta bakarrik gogoraztea, bihar ordu berdinean azken hitzaldia izango da, Marian Medina eta Martina Arriola Bengoa, nuevos datos interdisciplinares sobre la cueva con arte paleolítico de Altzerri, Oriokua. Eskerrik asko eta bihar arte.